txapeldun da 2007koetan, falta izatzen zu, etapa lasterketa irabaztea. Bai, esatezun bezala, pozik, baina, helburua klaroa zen eta zan karrera irabaztea, eta horretara atera da, taldea kriston lan egin du, nitan konfiatu du hasieratik, ze egon dira momentu batzuk zailak guretzako, baina ondo gestionatu dugu karrera, nik uste dut. Momentu batean, batez ere nik uste muruen tartea eta gero nahiko atzean geratu da taldean, ez da baten bat aurrean zegoen, baina gero ja mendateetan lasterketa zuen egin da zuen. Bai, murotan ondo sartu gara, baina gero piskat bakarrik geratu naiz eta hasi dira kriston atakeak, baina taldean konfiatzen ekan eta murotatik atera jarriak tiratzen eta bagenekin hartuko genitula eta hortik aurrera beste karrera bat izango zen. Zorionak, mi esker. Mi esker.